Buenos dias, good morning. It's so wonderful. Egunon. Zoragarria da hemen egotea eta ikustea denak denok hiru dimentsiotan han beste urte pasa direnez egin gabe. Hau une zoragarria gaur goizean. Hainbeste gauza entzun ditugu eta aurkezpen honek benetan erakutsi egin dit edo erakutsi ze privilegio ditudanik Australian. Eta ze ondasun kolektibo, ongi kolektiboa egin dezakegun EFT periburuz lehen, hitz egin da ze konpromiso dugun jasangarritasunarekin. Errespetu osoz aitortu nahi ditut lehen nazioak, jatorrizkoak. Ni Agora Batura herrian bizi naiz Queensland, Brisbaneen Australia. Aitortu egiten dugu ze lotura dugun lurrarekin, urarekin, kulturarekin eta familiarekin. TAFE Queensland. Nire aurkezpenaren zati bat galdu dut. TAFE Queensland da herrialde bat non Espainia alako hiru da Queenslanden 140 urte betetzen ditugu aurten. 4.500 langile ditugu TAFE Queenslanden eta hala ere naiz eta hegoaldetik iparraldeko puntaraino zabaltzen garen eta funtzionatzen dugu gainera komunitate txikietan, komunitate urbano txikietan eta baita ere 57 kanpus ditugu Queensland osoan, baina ere sentitzen gara familia baten antzerakoak. Gure zerbitzua eskaintzen diogu 110.000 ikasle baino gehiago eta gure errendimendua ere neurtu egiten dugu, emaitza onak ditugu enpleguan eta ikasleak pozik daude egiten dugun lanaz eta enpresen 183%a pozik dago guk bidaltzen ditugun ekin, baina presentzia global handia dugu gainera horretan. Baditugu programak 100 lekuetan baino gehiagotan, partenariatuak ditugu enpresekin, lanbideziketako erakundeekin eta gobernuekin. Eta erdian guretzat dago aniztasuna. Herrialde askotako ikasleak hartzen ditugu. Eta ikasle horiek bat egiten dute Queensland osoko biztanleriarekin. Eta Queenslanden bizi diren ikaslekin batera eta nazioarteko ikaslekin batera oparotasuna dugu, kulturak banatzen ditugulako eta esperientziak banatzen ditugulako eta ikasle horiek adiskidetasunak sortzen dute bizitza osorako. Guk enpresarekin eta industriarekin batek egiten dugu, bai batek bat hemen bezala, zerbitzu eta produktu asko eskaintzen ditugu, mikrokredentzialak, ziurtagiriak, diplomak eta graduak. Baina denak oso lotuta daude industriarekin. Guk nahi dugu ikasle guztiak beste herrialde batetik datorrenean, edo Queenslandetik eta beste Australiako parte batzuetatik beren gaitasun beharrezkoak garatzea orain gounerako eta etorkizunerako. Zer ari gara egiten etorkizunari begira? Duela urte batzuk planteatu genuen erronka bat. Guk nahi genuen pentsatu zer esan nahi dute ODS-a guretzat. Zer egin dezakegu bizitza izan dezat den garapen jasangarriko helburu hoiek. Beraz, bat egin genuen ekintza plan bat bultzatzeko jasangarritasun arloan. Eta hainbat ekintza ukigarri ditugu egin dezakegunak bizitza emateko ODS hauei. Eta elkarrekin lan egin genuen helburu hauekin bat egiteko. Eta hori hemen ikus daiteke link honen bitartez ez, honen bitartez ez. Bueno, berriz ere, hau da Queensland, nahi balin baduzute gogoratu non gauden, hau da kosta urrezkoa, eta bideo labur baten zain nago. We love technology. This is one of the skills. Link berean, teknologia izugarri gustatzen zaigu. Hain zuzen ere gaitasun hori lantzen ari gara.
baina ez itxingo dugu pixka bat, segundo pare bat, ea aurkitzen duten teknikariekea lotura aurkitzen duten. Look like the link is going to load up, so I won't take up any more. Ematen du ez dudala linka izango. Bueno, Karen aurkez duko dizuet. Karen Dickinsonek adibide praktiko bat emango digu, nik usteko ze kompromiso dugun Dave Queenslanden jasangarritasunarekin. Eskerrik asko denoi, pozpozik gaude. Ematen du baietz, orain dator bideoa. Continue. Jarraituko dut. Bueno, geroxeago behar bada. Esan dudan bezala. Jasangarritasun sozial eta ingurumen plan bat dugu. Eta kampus berri bat sortu nahi dugu, laister inauguratuko dena Robina kampusa. Eta duela iruz palau urte, ikasle batzuekin izketan ari nintzela, eta galdetzen zidaten hainbat galdera funtsezko. Zer ari zarete zuek egiten aldaketa klimatikoarekin, zer egiten du zuen institutua gai honekin, eta hasi ginen pentsatzen, eta nik eta nire lankidek pentsatu genuen, bueno, ez ginela nahikoa egiten ari. Eta beraz, erabaki genuen, oinarritu egingo ginela gerago, ekintza soziala eta ingurumen arloan. Eta Robina kampusak, izan nahi du lanbide heziketa zentro jasangarriena Australia osoan. Inauguratu egingo da aurtengo ekain uztailaren 11an eta ezaugarri funtsezko batzuk errepasatu nahi ditut. Hau da, nola bihurtuko den lanbide heziketako zentro jasangarriena. Ezaugarri batzuk emango ditut. Jasangarritasun alderdi guztiak sartzen dira. Kampusaren diseinua dago barruan, instalazioak, ikasketa plana ere bai, ikasleen bizitza nolakoa den, erosketa, gobernantza, kultura. Bi urte terdi daramagu bidaia honetan. Eta langile guztiak pozpozik gaude inaugurazio hau izango dugulako laister. Eskaintzen diren ikastaroak ere, esate baterako sukaldaritza, ostalaritza, edertasun zerbitzuak, ingeles ikasketak, eta ireki egingo dugu enpresa ikasketa virtual batzuk. Egiten dugun guztia, bermatu egiten ditu Nazio Batuetako 17 garapen jasangarriko helburuak. Bueno, aurkezpena falta zait, bueno, pena da, ze irudio oso ederrak daude aurkezpen horretan. Hiru zutabe nagusiak dira, eta hor oinarritzen gara. Pertsonan, planetan eta errendimenduan. Dakigun bezala, jasangarritasun gehiena ez da lotzen bakarrik inguramen jasangarritasunarekin, hori baina askoz gehiago da. Hale egin du gara oreka bat bilatzen ODS horietan. Eta han ibili ginenanean 18, lehen 18 hilabetetan. Oinarritu egingo gara batez ere pantailan dauden 6 helburu horietan. Ez dut guztiei buruz hitz egingo, baina hortxe dituzue hoiek. Eta kampusean jasangarritasuna izan nahi dugu ikasketa plan guztian, baina ikaslei baita ere jasangarritasun esperientzia bat eman nahi diegu. Eta horri buruz hitz egingo dut zehatzago. Gero gainera, erronka jo nahi diegu ikaslei. Hau da, bere pentsatzeko modu horretan, ze gai funtsezko daude jasangarritasunaren inguruan, eta gure azken helburua da beren ohiturak aldatzea. Hau da, aldaketa bat sortzea beren pentsamenduetan jasangarritasunaren inguruan, eta lagundu nahi diegu aukera berri hobeak hartzen etorkizunean. Kategorizazio sistema bat egiten dugu izarrekin, ezaket ezagutzen duzuen, eta sistema hori kategorizazio sistema bata jasangarritasunaren segimendu bat egiteko. Eta pentsatu dugu, ne balin badugu honenak izan herrialdean, modu zorrotzean egin behar dugu. Eta ikusiko dugu esate baterako modu bisualean. Hau da, gure erabilera energetikoan, ura erabiltzeko orduan. Eta ze itxura du hanbertan, lekuan bertan, azalduko dizue zer dugun kampusean.
alde batetikan hezkuntza eta azalduko dugu zer den jasangarritasuna online egiten dugun modura baten bitartez langile guztientzat lan egin dugu birziklatzean, hondakinen kudeaketan ere bai. Gainera, baditugu hondakinentzako gune bereziak denak da kompostagarria, biodegradagarria, ez dago plastikorik kampusian kafetegian ezin da paperezko edo plastikozko edalontzi bat erabili, nork berak bere edalontzia eraman behar du. Eta noski alegintzen gara prezio batzuen buruz incentibatzen bezuk zure edalontziak hartzen bali baduzu eta zure edalontziak harri behar duzu. Beraz, kafetegiko gai guztiak egun kilometro inguruko perimetro bat atoik eskonzen dira tokiko okindegiak ditugu, garagardotegiak ere bai, bertan, gainera gure ziurtagiriak ere ondo aztertu ditugu jakiteko kredentzial berdeak ditugula eta gainera konfiantza izan nahi dugu gure hornikuntza kateak batez ere jasangarria dela, batez ere ze altzari jasotzen ditugun nahi izan dugu gainera benetan bermatu ez dagoela arazorik, ez dagoela lan abusurik. Guk erabiltzen ditugun altzariak produzitzen, ekoizten direnean. Beraz, kanpusean ere makina kompostagarri erraldoi bat dugu gure hondakin guztiak birziklatzeko. Eta baita ere mekanismo bat dugu botilak zapantzanpatzeko hondakin plastikoak eta beira ere bai kristala frakzio organikoak ere ditugu osasungarriak ez ditugu plastikozko esne botilak erosten esne guztia txorrot batetik etortzen da papera erabiltzen dugu baina oso modu mugatua kampusak zazpi, mila zazpi, egun metro karratuko azalera batzuen. Baina bi inpreimagailu bakarrik ditugu kanpusean paper gehiegi ez erabiltzeko. Eta alegindu egin gara asko garraio aktibo ba izateko eta horrela ikasleek kampusa garraio publikoan garraio publikoarekin iritsi daitezen edo gailu elektrikoak erabiltzaten hitzarmenak ditugu tokiko taldeekin bizikleta elektrikoak erabilgarri egoteko kampusera iristean kodego QR bat ematen da eta horrela jakiten dugu nola iritsi den ikasle bakoitza kampusera eta horrela garraio elektrikoa erabiltzen badute, ba puntu batzu jasotzen dituzte. Eta gero trukatu egin ditzakete, ba kafetegian trukatzeko. Guk bilera asko virtual egiten ditugu, autoelektrikoa bakarrik erabiltzen ditugu, eta tokiko udalarekin ere estuki lan egin izan dugu. Eta gure auzoan dagoen edo zeinek ikus dezake, animatu egiten dugu lamundu guztia, Taifera etor daitezen garraio publikoan, eta gainera beste ekimen asko jartzen ditugu martxan. 250 eguzki panel ditugu telatuetan. Time that that will be the primary source of power. Eta denborarekin espero dugu gure energia iturri nagusia izango dela. Bestalde langilek jazten dituzten uniformeak fibra zuntzen naturalak erabiltzen dituzte. Gainera erabiltzen den zura kampusean birziklatua da. Dena da birziklatua, birziklagarria edo kompostagarria. Gainera botila txikitzaile berrintzaile bat dugu, garraio aktiboa ere bai. Bueno, pasaizo asko daude konta nitzakenak orain. Kudeak eta sistema bat dugu
eraikinak kudeatzeko, hau da, jende ateratzen denean, argiak automatiko kitzaltzen dira. Irudi honetan ikusten da kanpuseko sarrera. Hau da, hiru dimentsiotan dagoen irudia. Ez da horrela, askoz ere ederragoa da, askoz ere landare gehiago ditugu sarrera honetan. Asmoa da, ikasleek guztian parte har dezaten. Nahi dugu, ikasle batek ikusten duen lehenengo gauza izan dadila jasangarritasun mezu bat. Nahi dugu ikasleak anima daitezen ingurunea esploratzeko. Ikusten dugun urdin hori, telatuan, edo sabaian irudi proiektatu bada. Eta hor ikusten dira izurdeak nola igeri egiten duten, arrainak ere, itsasoko arrainak, emateko irudi lasaigarri bat ikasle. So we start off in the underwater world. Lau solairu daude, beko solairuaz gainera, eta solairu bakoitzean gai bat lantzen da, basate baterako lurra edo zerua, eta maila bakoitzean beraz, solairu bakoitzean gozatu egin ditzakegu hainbat esperientzia, mezua, jasangarritasunari buruzko mezuak ukitu daiteke, sentitu daiteke, elementu ugari, badira Instagram momentu asko ere bai, arte interaktiboa ere bai lantzen da, beste batzuetan mundua eskuetan daukagu, beraz ikasleak animatu egiten ditugu interaktuatzera ingurumenarekin, ezakit denbora nahikorik ote dudan. Beste gai garrantzitsu bada, eraikinetatik pasiatzerakoan, kanpuseko ezaugarri guztiek QR kode batekin elkarrera egiten dute. Beraz, sartu dugu errealitate haunditua, ere bai QR kode baten bitartez, informazio pertsonala jaso daiteke jakiteko zerari den gertatzen. Eta eraikinean sartu diren ikasleak gaur arte beti izan dute pozez txoratzen daudela. Bueno, badakit oso denbora gutxi dudala, alegindu gara hau guztia guk geuk kudeatzen. Hau da, enpresa komertzial baten modura. Zergatik egiten dugu guk geuk? Ba, horrela guk kontrolatu dezakegulako guztia. Bermatu, kafetxeak, ekitaldi aretoak eta gimnasioak konprometuta daudela ehuneko ehunean jasangarritasunarekin. Ikasle eskatzen diegu aukerak, ekitaldi eko adiskidetsuetan ere parte hartzeko. Aukera gutxi baitaude ikasleentzat bestela horrela ekiteko, ikasleak etor daitezke eta ikas dezakete jasangarritasuna zer den. Eta gainera eragin dezakegu publikoan zentzu horretan. Eta labur-labur, bi minutuan, kampuseko zuzendariak dira sei, ikasle, zuzendaritza, osatzen dute sei ikaslek eta baita ere sei irakaslek. Eta erabili egiten dugu arau hau. Aretoko gazteenak lehendabizi hitz egiten du eta zaharrenak azkena hitz egiten du. Zein da asmoa ikasleak ahalduntzea. Hau da, jasangarritasuna ean ere bere ahalmena izan dezaten. Baita ere ikaskuntza gune batzuk ditugu, eta horiek dira gure harribitxia, benetan gure altxorra. Hor ikasten dugu benetan ikaskuntza garaikideak egiten, bereizmen handiko kamerak erabiltzen ditugu, irakasle batek erakusten du kamera eta jarraitu egiten du espazio interaktiboan barrena. Eta aukera balin baduzue, benetan joan zaitezte kampusa ezagutzera, gainera baditugu lankidetzarako guneak. Etorkizunak zerikusia du kolaborazioarekin, sormenarekin eta espazio desberdinak sortzearekin, iragandik bere, iragandik guztiz bestelakoak. Munduko teknologia onena dugu, baina ez da gure irakasle gari laguntzen bidei honetan, ba alperrek izango da. Sei hilabetez ikastaroak eskaini dizkiegu eta irakasle hauek pozpozik daude aukera hori dutelako prestakuntza berezi bat lortzeko. Norbaitek aipatu du ze garrantzitsua dela praktika komunitateak bultzatzea, eta bai, lortu dugu komunitate praktiko on bat. Jasangarritasuna hor dago, txertatuta dago gure ikasketa planean.
Eta badin daude espazio kolatiboak sormena bultzatzeko ere gure ikasleen artean. Kampusa honek hau izan behar du jasangarriena gure herrialdean lanbidezik eta arloan, baina gainera kontzientzia sustatu behar du jasangarritasunaren ulermena zertarako ba azkenean herritar global benetako batzuk sortzeko. Eskerrik asko.